Eusebio Maria Lasarte Balerdi. Jaio nintzen Orion, urria 1954an. Jode, Burgosko prozeso gerra bere zan, San Nicolás egunez, 6 de diciembre del 69, bere zan. Eta han egin zuen. Zarautzen bizkina. Zarautzen zeon, movida ondia, Zarautze Orion alden, bost aldiz handio da, Zarautza. Eta movimiento politiko handia zeon, zeatik Burgosko prozesu gerra horren barruan, emakume da zeon, Arantxa Arruti izenekua prozesu. Zarautzen zeon, movida ondia eta manifestapenak, astebukerak seguru. Eta nik batzen naiz, astegun baten konkreto, lanetik generten, aita eta biok, eta autobus eskuinan, kotxe ez gendegan, autobus eskuinan, autobusa bete gelditu intzuen kamellon manifestariek. Atera eta jode, jetia, ara korrika eta hona korrika eta aurrea eta zea, eta autobusa galditu, eta baino zan, egurra, eta gorazileak, Zarautzen kuartela bastante potentia zuen gara hartan, ateratzen ziren nuna itiken, baina armatuta, jendia ondartza iesi. Gorazileak hasi ziren tiroka eta bar, eta mutil bat hanken josuen, tiro batekin, zauztarra, zautzen nuen ikua gerore, eta Urgunen deklaratu zuen, tirok airea gota zuela eta hai baskos que vuelan, guatzen naiz nola egunkarian agertu zuen, hai baskos que vuelan, tiran arriba le dan en el pie, postura hortan. Hortzan, beste lagun bat, Uzurbilkoa, bertsolaria, eta alkarrekin parranda, sasoia ere baita, parranda handia egiten genitun, baina gu sartu egin zen. Erakunden sartu zen, etan sartu zen, eta segitun, 1978an HB fundatu zen, 1979an, nire ustez, 1979an ja aldein egin zuen. Baina ez zuen parte gezertan izan ordura arte. Gero bai, han sartu zen, bete-betean. Eta kartzelan zegoen garai hartan, eta hain zuzen aurreko astelenen, hori izan, ni atxilotu ninduten, ekaina 84an, da zan larun bata. Astelenen aretan, Parisen aske utzi zuten, motel hori. Baina gertatu zen, astelenen aretan, etak general bat hil egin zuen Salamankan, nire uste Salamankan. Hil egin zuen, eta orduan horren mendeku horren bengantzaz, intzuten motel hori berriz atxilotu, aske utzi berriz atxilotu, motel hori eta eukizuten 17 egunez torturapen, baino latz, torturapen eukizuten, eta orduan horrek eman zituen 26 izen ozta izan, tartzen ni. Izen hori eman zuen, baina nigenekan 6 guzigarrekin, launa nuela bestik ez. Ez dira du ulertzen, nire izena nola eman dagen, eta ez zuen ez darrezan nahi, da neonek aurri hartu nion, esan nahi, bueno, onartzen diat ez esatia. Baina espero diat, ni sartu banaute, besten bat libratuko guan. Entxe esan, Benito Lotxundia bezlari famatua zautuko zuen. Frontoien, ekitaldi bat zeukan. Eta hori entzute, nintzen afaldu nuen, hori entzute, bakarrik nintzen, Eta sartu barrua, eta giro normala ikusi nuen, gaur eta gainen nien nuen espero lakoik, eta inundik ere. Jaialdi ikusi nuen, da hortikan, nire etxean ibizi naiz, rotonda bada hor, bikamillo eta ditzi joana, ondartzan di joana. Rotonda horren parian bizi naiz ni. Etxealde honez ni jola, ilunpetan, baina ikusten nuen, tikta korrika jendia eta baina bizitzen nuen da, hauzte jende normala, hemen beste zoze gogorra bazego, nonein baitan, hemen zoze gogorra bazego. Eta urrea zen nintzen bezala, ikusten guardazileak. Oila, hostia, pentsatu nuen, hau nere bila zetoztik. Zutela hemen zei, hostia, hau nere bila. Jaunikoak, erabakikoi zerriz gertatu berdun, baina ni aiten gana. Ariatzen nintzen bezala, enkaino natu nioen, derrepente hola bi aldetatik aterat, haik informazio izan zen itxapela erabilitet beti. 20 urtein jantzen nuen, denik esan nuen, hasta la tumba. Fuera, nire euskalduna, eta hori nirekin jongo da.
Eta, txapelan beste inorgetzun erabiltzen, haudek, eta hola, kainerotan duen, da, izena deuzien, da, mi izena esan nioen. Ya ha llegado, ¡Sargento! ¡Ya ha llegado el pivote este! ¡Ya ha llegado! Bueno, etxea miatu bertzuela. Etxea sartu ninduten bultzaka, eta ni esenekien, aita nola tratatu zuen, baina aita eukizuten, gero bera deklaratu zituen, kantzuzoilo hutsetan atia botatzeko esan, baina violento, bostizki, jota tira eta atia botan nahian, da bestia izututa, bildurtuta, altxa zan, eta juntzan, atia irikizun da, da, segitu nenkaineratu mentzuen, da pistola jarri mentzuen hemen, gure aita zan apolitikoakien, akojonauta, balkoira, eman zuten, udara zan baina, balkoira, eman zuten kantzuzoilo hutzik eta rak, eta boto ingozula bera. Bueno, sartu ginen den barrua, eta aitak euskaraz itxetezien da, nik euskaraz da prohibido. Gero, miak eta intzuen, illa lau ordu hola pasazuen. Hori izan ordu bat atardik. Orduk ez dakizki seguru, baina. Eta, 3 ordu izango za. Lau tardik aldea hola. Da, miak eta egin, eta ez zuen ezer aurkitu. Tienes que firmar el papel y nos vamos a Madrid. Aitak, etxa firmatu! Acojonota, etxa firmatu. Eman ninguna, igual. Así que, firmata, quiero galdetu nien. Todo esto, ¿a qué se debe? Escriban, todo esto, ¿a qué se debe? Porque yo no me estoy aclarando de nada. No sé ni dónde estoy. A ver, ¿a qué se debe todo esto? Porque usted es miembro de ETA. Y sabemos que usted ha pertenecido a 3 comandos y ha tenido parte de 3 comandos y 5 atentados. 14 horas y armatuta hortzetaino, eta ni, 3 kotxetan. Aldikan, ni ez nian ikusi, baina gero enteratu nian. Ez di guztan. Kotxen hola, eskukete jarrita hemen golpeka zituen, kotxen, Ja, etortxean, odola, hola, han golpeka zituen. Donostira, antiguo, barri antiguo. Onzio kuartelillo zea bat. Han sartu urdueko, golpeka eta zea zituen, da... Poltza, derrependen, la puta bolsa. Zartu, eta bien hartzen, hola, estutu. Estremotan, estutu, eta... Este respira! Hay que ahogarlo, este respira! Eta, un kontra jarreta, atzetikan golpeka. Erurin nintzen, ez da zen bat aldiz. Tan pasagen duen, ez da genik. Ara aliatu nintzen bostetan, igual goizeko behatzi garte. Goizeko behatzitan furgoneta itxi bat. Eta gainetzuen ikusten, los ojos cerrados. Tú siempre los ojos cerrados. Eta berak, jorazileak, pasamontainez egin. Ez ezagutzeko, reconocimiento izan dare, ¿quién ha sido? Este, aquel. Ni puta idea. Sartu nintzen furgonetan, a las DGS, Dirección General de Seguridad, Madridea. Han sartu nintzen, eta 5 egun, ni pasan dituen, sartzea, referentzia hori dakit, 3 egun, la ley Corcuera, zan 72 horas, garai hartan. Eta gero, 32 ordu jo pasazianen, itaunketa interrogatoria egiten zuenak, zartzean, ya has cumplido la ley Corcuera. Toma este papel y vamos a ampliarlo 48 horas. Pero eso no es ilegal. Sí, ilegal. Para nosotros todo es legal. Aquí. Sancioné. Todo es legal aquí. Fuera de aquí, todo legal. Y además te vamos a decir una cosa. Si te tenemos que tener, porque lo tuyo no está nada claro, Satasien. Los otros, algunos ya han caído, ya han declarado lo que tenían que declarar. Y lo tuyo no está nada claro. Porque claro, ya le decía yo en los interrogatorios que no tenía nada que ver, si yo no sé ni quiénes están ahí. ¿Ha declarado alguno contra mía? No. Bastante sincero,
Entonces, ¿para qué me tenéis aquí? Tú no vas a salir. Declares lo que declares. Y si hay que añadir algo, lo hacemos nosotros. Sanciones, lo hacemos nosotros. Y te vamos a obligar a firmar. Así que ya, nada, tú no vas a salir. Hogeita hemezortzi atxilotu, 6 barrua, bani, 6 barrua. Bestenak aske. Yo, cosa armada, no he hecho nada. Ni haré nunca. No soy yo de armas. Pero alguna información ya ha pasado y tal. Hostia, bueno, vale, barrua. Hor, liberatzeatikan, bai torturatikan, eta bai egunakan pasaberra, total. Kondenatuta hori egon, zertako 5 egun egun berren, 25 egun, 20 egun, zertako? Nada, fuera. Natuta barrua, baina aurretikan tarte hartan, 5 egun bere gauekin, baina tortura tope, 25 kilo hiltzen izan orduan, da baina asko gehiago ez. 75 kilo, da, bueno, kartzelan gozegreba txiki bat ingen duen, aste betekoa. Adikan 3 hilabetean nintzen 48 kilo. Baina bainera eta oik ere bai. Oik ere bai. Eta gero tortura psikologikoa, ba hoxe, konbintzimentua eman aian, te vamos a matar si queremos. Postura hortan. Desafio psikologiko batzuk, eta han autodefensivista kasu, ez dago zein ingen, hartu, eta abanta, janez nun iten, lo gutxiago, postura hortan. Da harrekin pasan dituen, esan zeta beste bostak, 6 atxilotu azkenien, beste bostak, danak ordu tarde egin zituela. Eta nirekin pasa zituen 2 ordu tarde. Arten garbi etxeskalako gauzak. Baina, azkenen firmatu nuen, nola sartu ginen 6 batera, danak arabantxelea, batek esan zian, esperientzik iztaka mundutan, segon tipu bat, uzurlikua, lehen bitano atxilotua, baina beti aske gelditu zena, baina eraman itezuen, beti eraman itezuen. Basta begitano, eta arrasatzik, tortura salatu, tortura salatu, akaso balio dukidita. Listinekin ere bai, baina netzako guantiek eta erabiltzea zituela. Eta golpik jenak hemen, beti hemen. Hemen hau, 4 aldiz, joezkeo, bero hartzen zain. Eta atatze hau, hile sistema burukua, etzegi zagertatzen den, baina uste hau blokeauta. Katu salvaje bat bazinak egazela. Hostia, bueno, pentsatu dut, hil ingunatxe, eta gero gaina destafioen azteituan, baina gero, bainera sartu eta bainera nezerre espazuen deklaratzia eta berrez bolsakin da txandakatuz. Baina itu larri bat, nien pasatzen nian, etzegia, baina igual ordu erdi bat segidan, hilda, esate bateago, hilda. Ya está, se terminó. Orduan salaketa... Normal juntzan. Gero gora berauan, forensiak zeipintzen zuan, bere partian, zeipintzen zuan, eta nola defendituko nion, gero epaiketan, zate epaiketan junuan. Epaiketan pasauan, forensia agertuan, niola, ia haute bezala, tribunala 3 juezekin, 3 jueziten, eta ni mikrofona horren, zuti jarreta, aldarri gatzen. Olako ate bat, eskarraldeta, baina pixa dauntxasio, juezan paren, irik izenatia, baina emako megatzen arpegi eman. Prevenzion, txekipa bere kontua, zei izango zian. Fiskala, horre zuen Rubiera hori zean nuen, Garzonekin, beste fiskal bat, usted ha declarado y ha afirmado que este señor fue torturado. Sí, señor. ¿Y usted es forense de la prisión de Carabanchel? Sí, señor. ¿Y por qué ha declarado eso? ¿Cómo puede declarar usted eso, fiscala? Sí, me ha comido. Si he declarado es porque las tenía. Pero en Zunian, expulsatu intzuela. Abogado esan zian, ez diegu ezagutu, hainbeste urtetan, tortura deklaratu eta forensia, sí, muy bien, denuntzia sartu zuen, eta gero pasan nituan, bedera zile bete. Valdemoro tarten izan zen, Carabanchel, Valdemoro eta Alcázar de San Juan, Ciudad Realen. Horre honin zen.
Han pasanu gehiena, han 8 hilabete. Zer, Ziudad Realen. Bederatzi hilabete pasa, eta otsaila, 95, otsaila 27, aske utzen duten de Ciudad Real a Madrid en tren, y de Madrid a San Sebastián en tren. Bilete horiek eman zieten. Funtzionaritako bat, etorri zan, nik ja aske utzita atia pasatzean igola, bi guardezeil, hotza egiten zuen, hostia eta tal larka tensillo batean, nik ez nuen nabildade gordun firma botatzeko ere, tensillo egin da hotza egin. Etorri zan da, oie, Orio etxe zieten, oie, Orio, ¿te vas? Sí, sí. Ya me han soltado, ya les ha costado, pero pues has sido un gran compañero. No has armado ningún jaleo, has hecho lo tuyo. Bi el juizio, baina bat aurrenengo amaitu etzalago. Jarrezien, 96 izala, 18 julio, jarrezien. Jode, paiketa arrebasanakin, arrebasana bilo jun ginen, hori jotik gara, bezperan jun, han login, horrengo honen gozaldu, eta ya, audiencia 5 sala uste ya. Garzone ote zana, 5 sala uste ya. Bueno, postura hortan da, hala pasak egin. Eta aurrenengo epaiketa, ez zuen bukatu. Incomparecencia de la Guardia Civil. Eta jueza Gasanchi, claro, la Guardia Civil está obligada a atestiguar lo que pasó entre vosotros. Está obligada y no ha aparecido, pues repetiremos el juicio el 23 Sánchez, 18 de julio, 23 de julio. Joder, boste egun hemen Madriden, aurre bat anik, ze merdeo. Berrez etorri ginoa, etorri, eta berrez kun. Orduan ja kuarrila bat, bi kotxe guntziala hostia da hori jotik apoiatzea, laguntzea, animo matea. Zer, lo mismo, kuarrazila ezituan agertu. Eta nian abogatua elosua, bera kartzelan ondakoa, eta harrek esan zian. Esto está ganado. Esan da, ala. 23an epaiketa bukatu, eta 30an, 7 egunera, asuelto. Ez da gata burua nola funtzionatu zuen, baina beste partida guan guarra zilena. Bi epaiketa egin da agertu ez, Ez egala justifikazioa. Arren aktuazioa, izan zela, kosta izaian, kosta izaian. Gero gaina lana autonomo, eta lan bila ziber, de zero berrez. Urte bete lana galduta, eta gero begiratu. Hemen errezelo gaiztoa beti izan dago, PNV-HB beti izan dago errezelo gaizto bat. Nik lokala konfiskautek ginen, enbargau, por garzón, enbargau. Nik kartzela kondenatu izan manitz, nire etxia eta nire taliarra, desaparecidos. Bai. Mehatxu, ezko horiek mehatxu gituan ez realistak. Mehatxu horiek gituan fisiozkoak, nik guztoko makurtuta afirmar lo que ellos decían. Beak esate zuena. Vas a afirmar lo que nosotros queramos. Oixe guandana. Así bai. Gaiztu, hombre. Eta gero baina zorrak. Nizikan hor material pilo batek eta ekarri eta balkoi batzuk, errerua, balkoiak eta egiteko horretan, eta haiek ordain nimer, eta nizikan, garai hartan, 95, milioi terdi peseta burnitan sartuta.